jar gaitezen, badago ezer hildondoren ezinbesteko galdera da, baina erantzunak askotarikoak dira. Gaur egun behar bada nahiadugu dugu horretan ez pentsatzea, heriotza urruti gelditzen da, baina nolako aldea dagoen gero Deus ere ez dagoela pentsatearen eta betiko bizitza sinistaren artean. Heriotzarekin lotuta baitugu galdera gehiago. Zer zentzu du nire bizitzak? Zoriontsu izaten alnaiz? Zertarako bizi naiz? Hemen, Lesakan, badago aspaldiko trenbide bat, bai? Bidasoako bide berdea. Eta han badaude tunel batzuk. Eta badago bat, argiaren interruptorea ondatu duena. Eta zu ilunpean sartzen zara tunelean, barrenean iluntasun osoa da, eta hori zure lehendabiziko aldia baldin bada, pues zuk ez dakizu zer egoten al den tunelean. Ez da zer dagoen bertze aldian ere. Eta beldur izatea normala da. Baina bertze aldeko interruptorea ongi dago, eta persona bat beste aldetik baduie eta botoia sakatzen badu, argia etorriko da, eta ordun ez dago arazorik tunelean sartzeko. Are gehiago, norbaitek erraten badu, lasai, pasatu tranquil, bertze aldea agiz polita baita. Ordun gustora, joanen gara, tunaren barrenean. Horixe pasatzen zaigu heriotzarekin ere. Gure bizitza bide luze bat da. Baina azkenean tunel ilun bat ikusten dugu. Eta jende guztia sartzen da eta inorez da bueltatu. Eta normala da beldurra izatea. Baina norbaitek bertzealdetik argitzen badu, norbait sartzen bada eta bueltatzen bada, pues agiz tranquil egonen gara. Pues hori Jesukristorekin pasatzen da. Jesukristo sartu zen heriotzan. Hil zen gu bezala, hemen dugu gurutzea. Baina bueltatu egin zen. Piztu egin zen. Heriotza garaitu egin zuen. Horregatik, gure jaingoikoa ez da hilen jainkoa, bizien jainkoa baizik. Horregatik, ziur gaude bertze bizitza bat dagoela. Eta hori ez da Marxek dioen bezala. Badakizuen hor da Marx, marxista eta hori, bai? Marx errantzun, bai, hori, erlijioa zen, herriaren opioa, baina ez. Betiko bizitza lortzeko hemen gizarte hau aldatu behar dugu. Bertze bizitzaren gaineko sineskeria hutsa ez izatea, nahi dugu guztiok, baizik oinarri esperimental bat eukitzea. Nola gaude ziur badagoela bertze bizitza, orain gizarte hau aldatu behar dugu. Eta horixe egin zuen gure San Martin. Hemen, goiki, ikusten aldugu San Martin zerura joaten, baina zerura joan zen bere ekintze honengatik. Kanpoan, ate horretan, kanpotik, ikusten aldugu San Martin elkarbanatzen pobrei, laguntzen pobrei, bere kapa mozten. Ordun guk zer egin behar dugu. Behar bada, Nietzschek salatu zuen bezala, kristau ez dugu berpiztu itxurandirik. Hori behar bada da gaur egungo kristautuaren arazoa. Ez ditugu serio hartu Jesusen piztuerak.
Eta horri buruz hitz egiten digu ere gaurko egunak, Eliz Barrutiaren egunak. Gaurko leloa da, zugabe nora, zurekin etorkizuna badago. Denok gure misioa Eliza hontan badugu. Denetan pizuen indarrak gure bihotza alda dezake historia personala eta soziala. Zeru berriak eta lur berria sortu ditu, justizia nagusi izango duena. Eta horregatik, mezara joaten gara. Eukaristiak gure bizitzak berritu dizala. Bizitzari eta heriotzari zentzurik aurkitzen ez dietenei, itxaropena emateko. Hala izan dadila. Eta orain zutik erraten dugu gure sinismena. Piztueraren sinismena. Sinistel duzue Jangoiko Aital guztiona, zeru talurren egilea? Sinismena.